iruditzen zaigu urgentziaz eredu sozial eta ekonomiko berri baten aldeko apostua egin beharra dagoela, ikustea besterik ez dago eguna joan eta eguna etorri etengabe zenbat lanpostu deseustatzen ari dira, hor ikusten da krisia estrukturala dela, eta hor, ba, ekonomia sozialaren aldeko apostua egin beharra dago, pertsonen neurrira, eta ekologikoki jasangarria izango dena, ez? Eta zentzu horretan, ba, aurrekontuak lantzerakoan, ba, gure aburuz, ba, aintzat hartu beharreko hainbat puntu ditugu eta oraintxe azalduko dizkizunak. Lehenik eta behin, zerbitzu eta politika publikoak bermatzea helburu izango duen erreforma fiskal sendoa gauzatzea, progresibitatean oinarritutakoa eta justizia soziala helburu izango duena, ez, horrekin batera iruzur fiskalaren aurka ba, ekiteko neurri zehatz eta eraginkorra jarriz, eta hor eredu bezala, ba, Gipuzkoako aldundiak hasitako bidea jartzen dugu, iruditzen zaigu emaitzak ematen ari direla eta bide horretatik sakondu egin behar dugula. Beste puntu bat, lehen sektorea izaera estrategikoa aitortu behar zaio eta aurrekontuetan ere izaera estrategiko hori eman behar zaio, horretarako diru lerroak jasoaz. Hirugarren puntua, kooperatiba eta enpresa txikien berrikuntza eta maila teknologikoa ba, igotzeko neurriak eta planak garatzea. Lehen esan dugun bezala beste puntu bat, ba, inbertzioa, berrikuntza, teknologia berriak eta ingurumenarekiko errespetua bilatzen duten sektore eta ekimenak bultzatzea, aldera ba, inbertzio funtzak sortzea. Beste puntu bat, zaintza ekonomia aintzat hartzea eta alor honetako zerbitzu publikoa bultzatzea, ba, hau ari gara ba, adinekoen zaintzaz, haurtzaindegietako funtzioaz eta esparru horretako arloaz ari gara. Beste puntu bat, komertzio txikia berritzeko eta garatzeko egitasmoak lantzea. Beste puntu bat, eskualdetako garapen eredu propioen aldeko dinamikak bultzatzea. Beste puntu bat, lehen esan dugun bezala, Madrildik inposatutako lan erreformak indargabetzeko euskalan esparru propioa sortzeko urratsak ematen hastea. Beste bat, lan banaketaren aldeko apostu irmoa egitea. Eta beste bat, ba, gizarte segurantzaren ba, eskuduntza eta kudeaketa eskuratzeko plana prestatzea.